Sentsazio ona, ez? Esperotako edo espero baino agian emaitza hobea, ez? Banekin aurrean nekala ibiltzia, baina gauzak ondo atera behar zitzaizkidan. Baina, demoraldi polita daramat, lasterketa politekin eta Londresen ere zorionez dana ondo juntzan eta asko disfrutatu nun lasterketa izan zen. Hori da, ez? Esperantza nituen domina lortzeko, baina konpetizioan bertan ikusi zen lehenengo hiruak izan ziela onenak eta azkenean laugarren postuakin ia esan gustora eta orain ilusio handiekin datorren olimpiadetan ea lortzen duan domina lortzea. Balorazioa da, hasierako balorazioan berdintxua, ez? Pena dakat, borrokaldi baten bukatu izana, ez? Nire jokotako bizipen hori, baina, aldi beren guztua naho, tatami olimpikoan barrun lasai haitu nintzen eta horrek eman zien aukera gauzak ondo eta disfrutatzeko. Londres eta gero, Espainiako txapelketan parte hartu nun eta orain azkenengo lehiaketa dakat mundialeko azkenengo lehiaketa eta beraz orain buru belarri hori prestatzen ari naiz, hilabete barru daukadala eta gero merezitako oporretan pentsatzen ere. Datorren urteko helburu nagusia munduko txapelketa izango da, Pragan ospatuko da eta lekua ondo ezagutzen dut, asko gustatzen zait eta ia esan aukera polita dut ondo hasteko ziklo olimpiko berria eta esan bezala gogo handikin eta ia esan olimpiaetarako preparazioa hasteko leku polita izango da. Bai, gaur egun gauzak asko aldatzen nahi dira, aldaketa daudela aitzen nahi geha eta oraindikan ez dakigu ze izango dan, ze eukiko deun eta pixkat horren zai ez, ze helburu izango dian. Bai, zalantzarik gabe ilusio handia, ez? Postekoa da, erreala eta errealzaleak guretaz gogoratzea eta ze partidu hobea derbia baino, ez? Izugarrizko giro baten dela eta mendikan eskerrak eman errealari. Bai, ez, guri kirolari guzti gustatzen zaigu gure lana eta horrela errekonozitua ikustea eta holako partidu batean atletiken aurka nik uste dut ekitaldi oso polita eta oso emotibo izango dela. Bai, nik uste gaina futbola ez, dan kirola izan da eta beste kirol guztitaz gogoratzia eta holako zerbait itia, nik uste guretzako hori niretzat behintzat oso polita da eta oso kontutan izatekoa eta egun hortan eskontza bat izango dut eta nik uste hala ere merezi dula, ara jutia eta holako gauza bat bizitzeko aukera izan da, nik uste ezin dela pasatzen utzi. Bai, noski ez, errealzale bezala, animoak errealari eta azkenean partido polita jonda dila eta dana ondo jonda dila. Zalea ez, zalea bai, esan nahi dut, aditua ez, nahi futbola gustatzen zait, ez dut hola gehiegi segitzen, baina beti, segitu pixa bai, eta nik izan barra dute irundarra naizela, Real Unionekoa, eta partido ontarako nahiko neutrala izango naizela, eta nik ikusi nahi dudana da, partido polit bat, golak egon daitezela, eta espero dut hori, dena partidoakin disfrutatzea. Bai, hoi da, nik uste oso partidu garrantzitsua dela eta bai behaientzat eta bai zelaian egongo da jende guztientzat partidu hori irabaztea asko izango dela eta nik uste gai diala hortako eta hemendikan animo guztik irabazteko.